Kontxako banderara zelkatzeko estropada jokatu da gaur, arratzaldean hemen Donostian, eta emaitzak ondorengoek izan dira. Emakumezkoetan zelkatu diren taldeak izan dira, urrenkera honetan, Orio, Arraun Lagunak, Ibaika, Zumaia, Hondarribi, San Juan eta Ribeira. Gizonezkoetan aldiz, urrenkera honetan, Hondarruk ezustea eman du, eta zelkatze estropada irabazi du, bigarren Oriok egin du, gero Santurtzik, Hondarribik ondoren, bosgarren Kaikuk, zeigarren Urdeibaik eta zazpigarren Zierbenak. Estropada bukatu ondoren, adierazpen batzu jaso ditugu protagonistenak eta hemen dituzue. Ba, estropa hona egin dugu. Hemen topeatzi gara eta gero han itxasaldian oso moitua zehon, oso ondo junga brankaz eta poparian oso ondo moldatu gara. Eta, bueno, gorra izan da, baina lortu dugu azkenean, lortu dugu nahi genuena. Azkenean gure helburua zailkatzia zen, gure helburua lortu dugu eta bain igandian disfrutatzea, eta aurrengo beste igandian emai, disfrutatzea. Kristana, ze izan da gure aurreneko kontxa, eta esmaginan sartzen dugu oso guztu ongo ginen. Ze, gauza asko inditeu ekipo berri bat ezela. Olatuk eta ola oso moituta zeon itxasua, eta pixkat zaila izan da, baina azkenean buelta eman dit jo, eta bueltako largon rekuperau dugu. Banekin oso estropa da hona egin behar genula sartzeko, eta irtetzeakon bai aritu garela ongi, baina bueltakoan ba, ez dugu ondo egin arraun, eta han jeitzi segunduak eta postuak. Egiz esan, ba, egozein amezetan pentsatezunen, hori segerta asko. Erramutan dizurten jo, bai kanpoa eta bai barrure, momentu guztin referentzisa honak pasatezkuen. Aziran bizkate iruaren laugarren puestutan lehenoko referentzisetan, da ja ziagoan kantazku, ba, denbora honena unkala, ez? Hortik aurrera, ba, bueno, buruaz, disfrutaten, baina buruaz munga, ez? Eta nik uste dut, ba, isa injarra zaiaga zela, eta ba, isa ba, bizkate alixan dugu eolatu gartu, eta disfrutat, hau momentu disfrutaten. Lehenko entramentutik, pasan urteko arantzak entzeko egonga preparaten, beti buru nausegune, eta egiz esan, ba, bueno, ba, temporadan rotazinoik, abuztun ikusi di, ba, rotazinik etxen gehoa zenela, eta bueno, horrek deskantzuk ondo torri gile, eta geure alde honena, ba, abuztun emon dugu, ez? Eta ikusitxe, ba, horre deskantzuok eta, ba, azkan din, ba, gaurko estropanan ikusi gine. Bueno, urten duniko zodiak agaz estropada horretik, ba, ja ikusi dugu zer dauden. Eta nik uste dut, islatik bat gure salbatu gule estropadi hor, bi minutu horriek osoanak esan diez. Ba, orain, zapatura, zaparkatu, domekara behitzuten eta, bueno, ia, zozketan segertatzen dut.